Antzerkiaz, dantzaz, berba egingo dugu datozen minutuetan, horretarako Matxalen de Pedro gonbidatu dugu. Dantzaz, Muelle 3 proiektuaren inguruan berba egingo dugu, antzerkiaz, Orman Poster konpainiako kidea delako, eta irakaskuntzaz ere hitz egingo dugu, 2015-etik dantzarti arte eszenikoen goi eskolako irakaslea ere badugulako. Matxalen. Kaixo, arratsalde on, Ane. Bueno, esan bezala, antzerkiaz, dantzaz, eta, arte eszeniko ez, oroar hitz egingo dugu. Baina hasieratik hasiko gara. Matxalen, zuk hautatu zenuen Bartzelonara joatea, interpretazioa ikastera. Bai. Zerk eraman zintuen? Begira, egia esateko, Ane, nik erabaki nuenean, ezagutu nuenean antzerkia esala bakarrik ni flipatzen ninduen zala, baizik eta profesio bat zala, erabaki nuen aktore izango nintzela. Eta orduan gurasoek etxean esan zidaten, ados, baina karrera bat egin behar duzu. Hori izan zen, etxean jarri zidaten muga bat edo, ez? Orduan esan duen, ados, horretarako hemen ez egonik goi mailako eskolarik, garai hartan pentsatu genuen Bartzelona edo Madril, baina ni Bartzelonan familia neukan. Orduan nolabait errezago, xamurragoa zen. Eta gero, luzera, egia esan, pixkat txorakeria izan zen, sarbide frogak katalanez egin behar izan dituen. Orduan, hor joan nintzen ni, nire monologoekin, nire poemekin dana katalanez, eta ondoren, behin barruan, konturatu nintzen, bazegoela, best ibilbide bat testuko antzerkiana, baina beste ibilbide bat gestuko antzerkiana. Eta niri hori gustatzen zintzaidan. Antzerki gestua. Bai, eta orduan, aurreztuko nituen sarbide froga katalanez, baina ostean jakin nuen. Eta hor, oso ibilbide interesgarria zeukaten. Asko gustatu zitzaidan nolako ikasketak egin ahal izan dituen bertan, beraz, bai. Ez egoen beste aukerarik, ez? Bueno, zeuden beste goi mailako eskola batzuk, baina azkenean uste dut onerako. Hemen ez. Horrek eraman zintuen orduan Bartzelonara, ez? Bai. Pero bueltan, eta ja, lanean, ez? Hasi zinen, suposatzen dugu. Eta, Orman Poster konpainia sortu zenuten, 2010-ean, konpainia edo kolektiboa? Bietara irakurri dugu. Bai, kolektiboa deitu genion hasiera batean Igor de Cuadra eta biok sortu genuen, bai? Eta kolektiboa deitzen genion zen, ez genuen alde batetik estruktura jerarkiko horrekin konektatzen eta autoretza partekatua egin izan dugu beti. Bion artean sortu, zuzendu, antzestu ditugu gauzak eta gero puntualki beste pertsona batzuekin edo beste pertsona batzuen elkarlana jaso genuen. 2010-etik horrela egon ginen 2020 arte. 2019 bukaeran sartu ziren Xanti Agirrezabala, Maite Aizpurua eta Jorander Urresti ere kolektiboan, da orain ja, igual zentzu gehiago kolektibidade horrek, ez? Eta, haiekin batera sortu ditugu azken bilanak, Antigone eta Souvenir. Bai, Souvenir dugu estrenatu berri duzuen, azken antzeslana, baina aurrekoan Antigone egin zenuten klasikoaren moldaketa eta gainera Donostia saria ere irabazi zenuten, ez? Bai, sorpresa polita izan zen. Nolatan hartu zenuten klasiko hori, euskarara ekartzea, gaur eguneko begiradatik montatzea? Ezen izan erabaki bat hasieratik egon zana. Batu ginen, bostok, eta hasi ginen proba batzuk egiten, ariketa batzuk elkarri proposatzen, gure interesak eta desioak nondik zijoazen ulertzeko. Eta hainbat ariketa, hainbat gai ziren boterearen, manipulazioaren, bortxaketaren ingurukoak, ez? Bortxaketa zentzu horretan, ez? Bestearen askatasuna bortxatzea, bai? Eta orduan, halako batean, pentsatzen, esan badago klasiko bat horretaz ari dana, ez? Boterearen gehiegikeriaz eta horrek dakarren Antigonek egiten duen ekintza hori, ez? Orduan, ostean etorri zan, egia esan, eta horri ekin genion, bertsio oso libre bat egiteari, ez? Hor, antzeslan horrek bere baitan zituen gai horiek
aztertzeari. Alde batetik boterearen gehiagikeria, beste alde batetik obeditzen duenaren drama edo, eta gero desobedientearen drama. Baita ere, bai. Eta hori, hortik sortu genuen pieza oso librea, bai. Antzeslan horrekin gainera mediazio artistikoak egin izan dituzu gazteekin. Bai. Zer da mediazio artistikoa? Bai, urteak danamagu, konturatuta hor utxune handi bat dagoela. Bertoko antzoki publikoek ez daukate mediazio edo hezkuntza sail bat, hezkuntza bulego bat. Eta horrek zer egiten du, publiko berriak erakartzeko zailtasunak, erakartzeko zailtasunak daude, batzutan utxune bat dago baita ere, agian antzerkira joateko zaletasun bat ez daukan kolektibo bati, bereziki antzeslan bat edo dantzalan bat interesatu dakioke, zer dakini, historia sari dalako eta historiako fakultatekoa dira. Edo energia berriztagarria sari dalako eta energia berriztagarrien enpresa bat dira. Orduan, klaro, zaletasunik ez dagoenean, gantxotxo bat jartzea edo nolabaiteko mediazio hori, hezkuntza aktibidade gauzatxo bat egitea, batzutan oso baliagarria da. Eta, guk hori ikusita, batez ere lan egin izan dugu nerabeekin. Nerabe zaroa ere bada, ez? Olako... Bai, esaten da beti haurtzaroan eta antzerki asko konsumitzen dela, baina gero badagoela hor desertu basamortu bat, eta ondoren ja, etorri aldira zaletasun hori edo beste batzuk. Eta bestalde, berehala heldutasunera helduko diren hurrengoa dira, ez? Orduan, nerabe zaroan hor pizkatxo bat, hasitxo batzuk botatzea, ez? Interesgarria egiten zitzaigun. Orduan, ikusita antzerkiarekiko agian interesa ez zutela, ez? Edo ezin genuela hori aintzat eman, egin izan duguna da antzerkiaren estrategiak edo jarduera edo ariketa performatiboak erabili gai bati buruz hitz egiteko. Hau da, adibidez, antzerkia ez zaio interesatzen gazte talde bati, baina baliteke desobedientzia baietz. Edo botereen harremanak, ez? Buruz, botere harremanei buruz hitz egitera, baina jolas espazial fisiko performatibo hauen bitartez. Eta hor ja, ez? Ondo pasatu dugu, eta pentsatu dugu, baina pentsatu dugu akziotik, jarduera fizikotik, harremanetik. Bale, eta hau antzerkia da, bai, momentxo hortan antzerkia egiten gara. Eta gainera badaukazu antzeslan bat honi buruzkoa, baina interesa beste modu batetik, beste zirrikitu batetik sartzen da, ez? Kontatzen diguzunagaitik hor ikusten duzue gabezie bat badagoela, ez? Gurean? Nire iritzia zeharo hortik doa, eta adibidez Bartzelonako Teatral Lliurean sartu zanean Alex Rigola zuzendari, berak egin zuen ekarpen importanteena izan zen sortzea hezkuntza departamentu hori teatro horretan. Berak berrikuntza edo linea apurtxo bat, agian arriskatuago bat egin behar zuen bertan, eta orduan konturatu zen beharrezkoa zala hori. Eta hemen hori ez daukagun bitartean, nik uste dut beti egongo garela, ez? Hankamotz, ez? Bai, hankamotz edo oso gora beratxu publikoaren partaidetzarekin eta zaletasunarekin. Hortxe, usten dugu mediazio artistikoa zer izan daitekeen, ez? Antigonez hitz egin dugu, baina, esan bezala, duela esasko, antzeslan berria estrenatu du Orman Poster kolektiboak, Souvenir, eta hau guztiz ezberdina da, komedia estralurtar bat delako. Eta, ikuslegoari, hausnartzeko gonbita ere ematen diezue, baina baita ere barre eta ondo pasatzeko gonbita, ez? Bai, hori da, Antigone bezalako tragedia baten ondoren, esan igual behar dugu guk ere beste zerbait, ez? Eta barra egitea igual ondo dago baita. Bai, edo nola ezin dugu ies egin gure interes politiko eta hausnarketa sortzearen interes horretatik. Orduan, egia da, badaudela ekologia,
neokolonialismoa eta horrelako hainbat gai, zeinak, bueno, badaukaten hor antzeslanean zehar hausnarketarako eta kritikarako unea, baina oso gauza kokoloa da aldi berean, ez? Oso antzeslan kokolo eta ridikuloa da. Bueno, azken finean kontatuko dugu, ez? 3 personaje agertzen zaizkigu, eta badoaz simulazio zientifikoaren kanpamentu batzuetara. Bai, eske hau existitu egiten da, eh? Bai, zuk esanekin hori ez, guk ere ez. Pensatzen nuen zela, bueno, asmatutako kontua. Keba, ez, astronauta analogoak existitzen dira. Bai, hasi ginenean kontu guzti honekin, bueno, guzti hau abia puntua izan zen turismoaren, orain dagoen, ez, txorakeria, izatez gu, kolektiboko guztiok oso gune turistikotakoa gara. Bilbo, Azpeiti, Loiola, Lerai, ez, Bermio. Bermio eta esango aldot, Flixa, Zumaiako Flixa. Orduan, klaro, danok geneukan ardura hori, turismoa, turistifikazioa. Gure herrian nolako impactua izaten ari den, ez? Eta, komedia bat eta komedia kokolo bat egin nahian, bueno, joan ginen marteraino. Eta hor konturatu ginen, existitzen dela, badago zientzialarien arloan, modu serioago batean, ez, astronauta analogoekin egiten dira ikerketak, hau da, konfinatzen dituzte, ez dakizen bat egun, han ilargian on Marten odana dalako tokian, eukiko lituzketen ezaugarri antzekoekin, espazio aldetik, janari aldetik, misio batzuk eta gauza batzuk bete beharrean, eta orduan, apur bat psikologikoki aztertzen da, eta beste hainbat gauza, ez? Baina, klaro, gero fantasia hori dagoenez, jende asko daukanez, astronauta izatearen fantasia. Nork, txikitan ez du nahi izan astronauta. Sortu dira, holako Kampamentu. Resort, kampamentu moduko batzuk, ez? Simulatzeko astronauta zen. Hori, modu oso kutrean, igual motorretako kaskoekin, eta hola, baina, kalera ateratzeko kaskoa jantzi behar duzu, ez? Claro, zaude beste atmosfera batean. Eta busoa hori da. Eta, baina gero hori, etxe horretan zaude, eta heltzen zaizkizu misioak, hori. Orduan, hori ezagutu genuenan, bueno, ikaina, ez? Hiru friki, zeinak nahi duten, nolako kanpamentu batean egon, eta fantaseatu, ez? Badoazela beste nonora. Baina aldi berean oso serio hartzen dute, ez? Bai, eta hortxe holtzan zaudete, kanpamentu laborategi tematiko hortan, ez? 3 aktore, Santi, Maite Aspurua, Santi Agrezabala eta zuzeu, ez? Bai. Bueno, eta hortzen gertatzen direnak, ez? Eta esan dugun bezala, oso komediatik eta humoretik, baina aldi berean, galdera potolo bat ere botatzen zenuten, ez? Zer eramango zenukete zuek espazioaz souvenir gisa, ez? Lur planetatik, ez? Zein da gisa souvenirra, ez? Ez gisa souvenirra, ez? Claro, nolako presentazioa nahi dugu izan, ez? Baldin eta beste izakirik legokeen hor, eta ze souvenirru izan nahi dugu beste planeta batean, ez? Jadanigu aztarna guzten ari gara martitzen. Beste non hori iritsiko balitzaz? Eta espazioa ere. Bueno, espazioa zaborrez beteta dago, giza zaborrez beteta dago. Bai, luxuzko kotxe bat eta guzti, horti flotatzen dago. Bueno, souvenir, Orman Posterren berria, orain martxan duzuena, eta, desiatzen imaginatzen dugu emanaldiak ateratzeko, ez? Bai, beira, ekainaren 13an egongo gara kafeantzokian. Puntatzen dugu. Orman Posterrez gain, aipatu dugun bezala, beste zereginen batzuetan ere ibilitakoa azkara, eta tarte batzez ere Moie 3 edo Moie 3 proiektuaren inguruan berba egitea gustatuko litzaiguke, izan ere, bere bilbidea bukatu bazuen ere, erreferente importantea izan zen Bilbon, ez? Espazio hori dantza garaikiderako, ez? Edo esperimentatzeko lekua, ez? 2015ean edo sartu zineten zuek ere hor, ez? 2010etik 2015. Bai. Nola definituko zenuke Moie 3en han gertatu zen dena, ze gauz asko izan ziren, urte asko izan zelako espazio horren bizia, ez? Bai. Begira, espazio hura 83an
hartu zuten, dantzarako espazio bat izateko helburuarekin. Hau da, 30 urte baino gehiago egon zen martxan dantzarako baliabiderik onenak zituen espazio hori zen. 100 metro karratu ziren, dantzarako lurron bat zeukan, argi naturala, eta euren gora berekin, baina pila bat urtez mantendu zen. Eta oso garrantzitsua izan zen, gaur egun daukagun dantza, batez ere dantza, antzerki edo dantza, antzerki fizikoko gauza batzuk ere egon ziren, baina batez ere dantzan oso garrantzitsua izan zen gaur egun daukagun panoramaren osasunerako, ez? Zeren gaur egun dauzkagun profesional asko, edo gehienak hortik pasaziren momentu den batean. Eta guk apur bat erentzi moduan jaso genuen, ez? Gabriel Ozina zegoen garai hartan kudeaketan, eta ezinean eta beste gauza batzuk egiteko beharrarekin, inguruan genbiltzan batzuk bildu gintuen, eta ia zeinek kudeatzeko gogoa zeukan galdetuta, han hartu genuen Olatz de Andres, Igor de Cuadra eta neuk. Bai, ez, ikerketarako eta sorkuntzarako espazioa izan zen, eta, eraitzi egin zuten, eraikin zoragarri hori Bilbon, baina, espazio bizia zen, eta hori ere aztarna utzi naiz izan zenuten, eta liburu ederra ere osatu zenuten, gutxienez geratzeko, Moie Tresek edo Moie Iruk egin zuen lan hori, ez, eta izan duen garrantzia, ez, azpimarratzeko. Hori da, sentitu genuen, espazio horren historia geuk itxi behar bagenuen, kriston erantzunkizuna zala, ez, azkenean, han heldu ginen azkenok, eta erabakitzen genuen hori itxi behar zala, ez borondatez, eraikina saldu edo bertan bera gota behar zalako, gero eraitzin zan, baina berez saldu behar zala, eta jadanik ez genuen lortzen, alokairua behar genituen baldintzetan, orduan, espataren eta hormaren artean, bertan bera geratu behar zan, baina hori pentsau genuen, hau batu egin behar da. Eta orduan lan bat egin genuen, crowdfunding bat egin genuen, eta liburua gutxienez, zeo zer fizikoa gera zedin, ez? Hortxe ere Moie Iruko ibilbidea, eta 2015ean, gunean, urte askotan eskatzen ari zen hori, zabaldu zen, ez? Dantzerti, ez? Arte eszenikoen eskola ofizialea, eta hasieratik bertan irakasle diar duzu. Bai, hori ere tokatu egin zitzaidan. Bai, oso egia zan niretzat sorte handi bat izan zen, bertan parte hartu izatea. Arte eszenikotako goi-mailako eskola eskatzen zuen plataformari esker, haiek egin zuten presioari esker, lortu zen goi-mailako eskola bat. Eskakizun historikoa zen gurean, dudabarik. Eta urtez urte presioa egin ondoren, azkenean, ez denoi gustatuko litzaiguke moduan, hori argi dago, baina, martxan jarri zen, eta badara 8 ikasturte. 8 ikasturte, baina... Hau 8garrena. 8garrena, baina horregaitik suposatzen dut ere, denbora honetan, dantzerti ere joan dela pixka bat, ez, bere hori eraldatzen, aldatzen. Azten, geube ikasten, zer dan goi-mailako zentro bat kudeatzea, dana. Pentsa lehenengo urtean, hori, bi talde baino ez genituela, ez? Dantzako lehenengo maila eta antzerkiko 2. maila. Lehenengo 4 urteetan egon ginen eskola bera eraikitzen edo, ez? Azten. Maila bat, 2. maila, hori da. Egun ikasle mordoa dago, bilarro dituelako, ez? Dantza eta arte eszenikoa, ez? Bai. Gainera uste dut laster ere, bertan sartzeko probak ere ireki... Bai, badatoz. Badatoz, bai, izen ematea irekita dago, bai. Eta ikasleen partetik ere, erantzun positiboa izan du dantzartik? Bai, badauzkagu izen emate asko, eta gero... Posgarriena guretza da, gero ikasketak bukatu eta ikustea gure ikasleak mundu profesionalean, lanean, gauzak sortzen, beste zuzendari edo koreografo batzuekin lanean, eta hori guretzat izugarrizko posa da. Euskal Herriko Dantzarkizale elkarteko parte ere bazara,
Eta bertan, badira urte pare bat, edo ez dut orain ondo gogoratzen, ikusleen kluba jarri duzue martxan. Bai. Eta hau ere esplikatu egin behar izaten da, zer da ikusleen kluba? Ikusle kluba pixka bat lehen aipatutako mediazio behar horren antzeko zeo zer da, ez da gauza bera, hemen ja bada antzerki zaletuak, elkar topatzeko gune bat sortzea. Literaturako tertuliekin gertatu da moduan, ez? Irakurleen kluba, oso ohikoak dira, bai? Herri guztietan edo ia gehienetan, topa daitezke. Antzeko zerbait sortzea. Claro, antzerkia eta literaturak ez dauka zerikusirik, ez? Antzerkia komunitatean egiten den gauza bat da, behin eta ordu batean eta momentu batean da, orduan, klubak eurak ere antolatzeko desberdin jokatu behar genuen. Konturatu gara, antzerkiak normalean ordu apurtxua berandu izaten da. Eta horren ostean jendea edo afaltzera, edo korrika doa, urrengo gunean lan eguna bada. Presaka. Orduan konturatu ginen, honena askotan egin, ez beti, baina askotan egin izan dugu, antzeslanaren aurretik. Orduan, klaro, hori ere kuriosoa da, ez? Nola bilduko gara? Ez badugu ikusi. Nola hitz egingo dugu zerbait buruz, ez badugu ikusi, ez? Bueno, beste gauza batzuk jorratzen dira, beste gauza batzuetaz hitz egiten dugu, agian konpainiaz, jorratzen den lanaz, eta ostean, aldugunok berriro ere, antzeslanen ostean berriro ere batzen gara, apurtxo bat itxiera bat egiteko. Aipatu bezala, hasi berri den proiektu bat da, eta suposatzen dut, irakurleen klubak ere, denak ez direla berdinak izango, eta ikusleen kluba ere, antzeslara eta taldearen arabera, era batean hasiko da, beste batean, ez? Bai, gu talde eragile bat gara, eta orduan bakoitzak apur bat bere erara partekatu ditu egin izan dako jarduerak, baina bakoitzak bere erara bultzatu edo bideratu ditu klub hauek. Orain, hori 2021-an zehar egin dugu. Eta martxan jarri dira, Oreretan, Debagoienean, Bilbon, Garaion, Sorgingunean egon zen beste jardunaldi batzuetan, toki desberdinetan, bai? Hori izan ere helburua, herri desberdinetan martxan jartzea ikusle klubak. Eta orain, bi urtetako proiektu horren ondoren, hausnarketa prozesu batean sartu gara, egindakoa hausnartu, apurtxo bat ikusi nolako esperientziak izan diren, ze esperientzia izan diren, eta hemendik aurrera nola baita ere, ez? Eta baita ere argitalpen bat prestatzen ari gara. Bai, egindakoarekin, eta baita ere, egindakoaren esperientzia bat duena, baina baita ere, erramintak ematen dituenak, norberak bere herrian olako zerbait martxan jarri nahiko balu. Bai, ez, helburua azkenean da, jendea antzerkira hurbiltzea, eta hori zaletasunetik egin daiteke, ez da izan behar, ez aktorea, ez irakaslea, ez ezer, ez? Hala da, bai. Bueno, beraz, laster, jakingo dugu ere, ikusleen klub honek zer ekarriko duen. Matxalen, plazer bat izan da, zurekin tartetxo hau partetu izanea, eta, laster ikusiko dugu elkar, antzokian. Hori da, antzokietan. Mila esker. Horman, ze poster itxatxiko zenuke? Azken antzeslanekoa adibidez. Dantzari izan nahi dut. Zer esango zenioke gazte horri? Dantzatzeko, beti, nahi duen eta alduen toki guztietan, eta formakuntza on bat bilatzeko. Zer behar du antzerki egintzak? Gauza asko. Gauza asko. Batez ere nik uste dut behar dana da borondate handia, antzerkiari, berari, dagokion eragile kultural moduan dagokion garrantzia emateko, ez? Eta zaletasun hori zabaldu dadin,
eta profesionalek duintasunez lan egin ahal izateko. Ondino be, borroka horretan gauz. Dantzertiko ikasleari emango eseniokeen aholkua. Izan konfiantza zure talentuan. Arte eszenikoetan garrantzitsua da prozesua ala emaitza. Bueno, niretzat biak dira oso garrantzitsuak. Nola lan egin, ez da bakarrik alderdi pertsonal batean eragiten duena, ez? Nik uste dut emaitzan eragina duela eta hor geratzen dela agerian. Eta ez bada agerikoa ere, azkenean prozesua ez bada izan, nola esan, atsegina, pozgarria, jolastia, hori aldatu egin nahi izango duzu, ez? Beraz, bai, bada oso garrantzitsua. Osasunerako eta antzerkiaren eta antzerkigileen osasunerako. Espaziora bidaiatuz gero, zer eramango zenuke maletan? Nire alaba. Maleta handi batean, ondo tolestuta. Ez nintzateke joango espaziora egia esan. Nahiko terrible iruditzen jata. Eta listo? Edan prua ez da intxarra izan.